Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Efemeride borobia bizizan du aurten Behobia Donostia herri lasterketak. Aurtengoa probaren 50. urturrena izan da. Eta Fortuna Kirol elkarteak antolatuta, lasterketa pausoz pauso joan da historia egiten milaka lagunen jarioari esker. 50. ekitaldi hontan, parte hartzen marka guztiak haustea zegoen iragarrita. Eta 30.000 lagunen izen ematearekin, inoiz baino korrikalari kopuru gehien izatea lortu du Donostia Behobiak. Bestalde, antolakuntzak efemeride berezia probestu nahi izan du zenbait aldaketa ezartzeko ibilbide klasikoan. Honela, 700 metro aurreratu du irteen 10, Bidasoa ibaiaren alboko zuzengune luzeraino. Hontaz gain, lasterkariek ez dute lezo gurutzatuko, ez da Pasaiako portuko gaina ere. Gauzak honela, 20 kilometro borobil ditu aurten probak. Ea korrikalariek zer dioten Behobia eta Donostiaren arteko ibilbidean ezarritako aldaketen inguruan. Egia esan, momentu honea jauta kriston gogokin. Azkenen, hemen egoten zean tartetxo hori kriston luzeiten da. Eta gogokin, zeatik aurten nola rekorrido aldatzen da, hoi probatzea, ezaki, zeatik nik uste nun, igual azkarrago izango zala, zeatik gantxurisketatik jadana beraka omen da, baina guain autobusen gentozela, 300 metro luzegoa omen da, eta desnibela pixka gehiago omen dauke, orduan, ez dakit, nik uste dut azkenen eak esaiatuko ziren antzeko zerbait iken. Ez dut uste, hola... Ez dakit, egia esan ez dakit. Lehenengo aldia jatzen nahi zela eta pixkat hori gana, hola, ikusten pixkat harritu da, baina, gogokin ja, usteko. Korrika eta hola ibiltzen nintzen da, beti nekan gogoa ikusten duen Behobia eta teatzeko gogoa eta azkenen animatu nintzen lagun batekin da, 33.000 esate zuenen, karagarri zela eta egia esan ambiente polita sortzara emateu. Egualdi ere launtzen nahi da eta sensazio honak. Ni lehenengo aldia da etortzen naizela eta bai, ambiente ona. Bukatzea. Eta ambulantzinez alba da. Nik berak lagundu inbar diore eta elkarrekin inbar dugu. Oso herrikoia dela, denentzako dagoela tokia eta dena gustora egiten degula. Pentsatzen dut beraiek ere zerbait berezi egin nahi zutela. Hala eta guztiz, guk ere 50 urte dugunez, guretzako ere berezia da, aurtengoa. Klasiko bat izango gaitz bezala, orduan jende guztik, korrika hasten da, jende guztik hasten da lehenengo Behobia eta gero juten da gainontzeko karreratan sartzen, ez? Nik uste hori dala pixka bat dauken erakarpen hori. Pixka nervioso, zehotzeateak, ez? Hankak ondo daude, momentuz, nerviok pixka eta templatzeian da, gero, korrika berotzen haste ganen egurra. Aurten lehenengoa. Aurten ondo ateatzen lemaia, ez da lehenengoa, urrun gorten ez da lehenengoa izango. 3. urte zateko naiz, da, lehorra probatzeko goan euken aurten, baina ez da posible izan da, berriro ere agontatu imerko daukogunakin. Daude gurpilak biratako, lehorreako eta bustiako, eta gaurko bintzat bustikokin erategea, eta ez du beste bezain azkarrezti ibiltzen, baina seguridade bizkat ematizu eta hori da netzako garrantzitsuna. Dakizuen bezala lasterketa entzuten hontan kirolari ezberdin asko pilatzen dira. Patinatzaileak, Behobia txikiko parte hartzaileak, gurpildun aulki eta hainbat ataleko atletak eta oinezko lasterkariak. Aurten gainera, lehendabizikoz gazteei zuzendutako Behobia Gazte izeneko korrikaldia ere antolatu zen. Kirolari hauek guztiak tartekatuta abiatzen dira Behobiatik. Eta hortxe duzue, roller edo patinatzaileen proba hasiera.
Urduritasunak alde batera utzita, azkenean oinezko lasterkariei ere heldu zitzaien bai abiatzeko unea. Goizeko 10etan abiatu zen aurreneko korrikalari multzoa, 50. ekitaldia eskuratzeko hautagai nagusiak bertan zirela. Batetik gizonezkoei dagokienez, Rafa Iglesias, Pedro Nimo iazko irabazlea, Carles Castillejo, Pablo Villalobos, Marc Roch, Alejandro Martínez, Sergio Román, Alberto Revuelta, Jaume Leiva edota Jon Garraus esate baterako. Eta emakumezkoetan favoritak 4 atletak ziren: Claudia Beobide, Elena Loyo, Vanessa Veiga eta Itxaso Leuta. Goierritarrei dagokienez, 200 lagun bertaratu ziren Behobia Donostiarekin lotzen duen 20 kilometroko ibilbidea osatzera. Bertan bizitako guztiaren berri emateko asmotan, bi gonbidatu berezi daude gaurkoan gurekin. Antzar taldeko Iñaki Belamendia, ongitorri Iñaki. Kaixo. Eta bere ondoan eseita, Iñaki Mozo Beasendarra, ongitorri zuri ere. Eskerrik asko. Bueno, Iñaki Mozo, esatari bezala bizizan dezu aurten ere lasterketa, eta Belamendiak aldiz zuzeu korrikalari bezala. Bi lekuko eta ikuspuntu ezberdin eta era berean aberasgarri. Belamendia, ze moduzko gorputzaldiarekin bukatu duzu aurtengo Behobia? Aurtengo mentza nekauta. Entrenamentu eta pixkat gutxixo goin ditut eta nabaretu indet Behobia, azkeneko aldapatan batez ere. Helburu jakin batekin abiatuko zinen, Belamendia, bete duzu? Bai, ondo pasatzea eta hori bai ondo bete dutela bai. Eta Mozo, naiz eta esatari bezala jardun, ondo baino hobeto ezagutzen duzuzuk hemen korrika egitea zer den, aurreneko oinezko lasterkariekin zijon auto batean sartuta izan zinen lasterketaren berri ematen. Nolakoa da esperientzia hori? Hori da, aurtengo aia 3. urte izan da lasterketa buruan joan izena speaker edo izlari lanetan, eta emozioa zuzenetik jarraitzen dugu, lehen ikuspuntua daukagulako. Eta oso politia da eta sentsazio asko bizitzen diren egoera. Kirolaria izanik, pentsatzen dut, aukeran nahiagoa dezula korrika aitzea, ez? Bai, aukeran lasterketa politia da Behobia, deno dakigun bezala, baina kasu honetan lana egitea tokatzen da, beraz, horitxe. Eta hortxe, Mirakurtzen, Behobiaren festa erraldoi hau beste era batera gozatzen dutenen atleten irudiak, elbarrituen atleten artetik, Janit Graet nagusi, Alain Fuchs 2. eta Diego Ballesteros 3. janbaik atalean. Bestalde, gurpildun aulkien lasterkaritatik Alberto Manuel Pereira irabazle, Vicent Martín eta Mikel Goikoetxearen aurretik urrenezurren. Ikusmen urrikoen kirolaritatik, B1 atalean Rafael Ledesma Garaie, Rafael Cuetos 2. eta Rafael Basauniana 3. B2ko atalean aldiz, Alberto Suárez izan zen aurrenekoa, Alberto Santos eta Alberto Perezen aurretik. Oinezko desgaituetan Luis Bostingorri, Luis Gómez eta Luis Elkoro berezibarrek osatu zuten podiuma. Bestalde, patinatzaile edo rollerren proban, Alberto Aleman izan zen irabazlea, Mario López de Diego 2. eta Nicolás Alonso 3. Emakumezkoetan, Sarai Martínez de la Fuente nagusitu zen, Berezi Martínez de la Fuente eta Begoña Martínez de la Fuenteren aurretik. Bestetik, estrenatu berri den Behobia Gazte lasterketako izen propioak hauesek izan dira. Kadeteetan, Xavier Lizarrondo, Mohamed El Madani, David San Juan, Naya Vicente, Maria Lasa eta Izaro Perurena. Gazte mailan Leire López Aizea, Salanueva, Saioa Elorza, Miguel Alonso, Carlos Rodríguez Sierra eta Asier Fernández. Eta azkenik juniorretan Lidia Iglesias, Melanie Fortes, Julia Barba, Ame Txaranberri, Andoni Irazuzta eta Jonander Ansa. Eta irudi bitxi asko urte ditu, Behobiak, eta horra horietako bat, zer duitzen? Ikaragarria. Haze meritu dauken hor ikusten duen bezala lapagoran indar baten hor behiotzea, ikusgarria. Askotan ointuta gaude korrika biankekin egitera, edo patinetan bi oinekin ibiltzera, eta hau ikusita zer pentsatu ematen du bai. Eta hementxe dugu oinezko lasterkarien aurreneko sailkatua, Mirakurtze igarotzen, iesin da Zijon, Jose Carlos Hernández bera izan zen irabazlea, ordu bat, minutu baten eta 37 segundotan gelditua zerlojua.
sekulako marka gaina. Bai, horixe hasiera-hasieratik jarri zen 3.-4. kilometroan 7 korrikalariko taldetxo bat, eta pixkana lasterketa aurrera zijoan egin, apurtzen juntzan, Errenteria 4 korrikalari iritsi zen, eta hor bertan lasterketa erabat hautsi zen, Jose Carlosek egindako eraso baten bidez. Eta hortxe bere atzetik, Pablo Villalobos, Enrique Fernández eta Alejandro Martínez igaro dira, eta hortxe iruditan dugun Marroch, baita hau ere lasterkari ezaguna Behobian. Bai, ezaguna, eta adibidez azkeneko bi urtetan, bigarren postuan sartu dena. Jose Carlos Hernández eta Vanessa Veiga dira aurtengo edizioko izen propio nagusiak. Bai, garai hauek, 2012ko Londreseko Olimpiar Jokoetan egon zila, Espainiako selekzioarekin parte hartzen. Eta aurtengo Donostiako maratoia, Espainiako txapelketa izango dena irabazteko hautagai nagusietako batzu dira, eta ziur hortxe aurrean izango direla. Eta gutxinaka, Euskaldunak ere aurrekalde hortarantze gerturatzen joan ziren, eta aurreneko Euskalduna helmugan hortxe irudietan dugun, Ander Zagarzazu Donostiarra izan zen. Bai, hori da, aurten berak esaten zuen fisikoki ondo aurkitzen zela, Asierko gasen laguntza izan du entrenamenduetan, eta bere gomendioen bidez, ikusi da aurtengoan emaitza bikaina lortu duela. Lehia polita Euskaldunen artean, hortxe segundu gutxi batzutan sartuta zeudelako, bai Ander Zagarzazu bera, David Gartzia Durangarra eta Jon Garraus Irundarra. Bai, horixe, azkenean Euskaldun asko ateratzen dira urtero, eta aurrean ibiltzen direnak lehia polita izaten dute. Eta hortxe ikusi dugu irudietan, aurreneko Goierritarra igarotzen, Alexander Oiarbide Ordiziarra izan zen, eta 82. Postuan helmugaratuta, aurreneko juniorra izateaz gain, lehen Goierritarra izan zen helmuga. Bai, hain gaztetatik eta halako maila eman da, ikusten da etorkizuna baduela, korrikalari honek. Txapela kentzeko papera egin du orain gontan Oiarbidek, ez, Alexanderrek. Bai. Gaina gazte mailako gazte bat izugarrizko maila, bai. Gutxik sartu, ikusten da lehenengo indola izugarrizko maila. Gaztea dela eta duen sasoia kontuan izanik, Euskaldun honenekin lehiatzen ikusten duzu epe motz ertain batean? Ziur daude baietz, oso gaztea da eta urte gutxi barru hortxe biliko da aurreko postutan lehia batean. Eta hortxe irudietan baita Alexanderren aita, 4. Goierritarra izan zen helmugan, Fernando Monasterio Altzagarra izan zen 2. eta Manu Hurtado Beasaindarra 3. eta 5. sailkatu bezala, Koldo Agirre Beasaindarra iritsi zen. Bai, ikusten da, urtero bai Goierritarra, bai kanpotarrak, geroz eta maila hobea ematen dutela bai lasterketa honetan eta beste guztietan, eta Behobia etxeko lasterketatzat hartu genezake, eta hor ere ezin da huts egin. Eta aurten 101 Goierritarra izan dira Behobian, hain zuzen ere 213, sailkapenak eta denbora kontuan hartuta, zer nabarmenduko zenukete? Ikusten da jendea puntan daola, ze izugarrizko denbora atera dituzte, eta orokorrean, egune oso nahi intzuan korrika egiteko, agian igual pixkat bero, baina ona, ikusten dien markak oso onak izan dela. Eta aldo horretatik baita aipatzea igual aterazien korrikalari guztietatik uste 50 inguru bakarrik gutzi zutela lasterketa. Beraz ikusten da, geroz eta hobeto prestatzen dela jende olako lasterketetarako. Emakumezkoetan, Vanessa Veiga Galiziarra izan zen irabazlea, gainera sekulako maila eskainiz, zineki? Bai, horixe da favorito nagusi bezala etorri zen aurtengo Behobia Donostia lasterketa honetara. Atariko hortan, beste izen propio batzuk ere azaldu ziren, Claudia Behobide bera. Bai, baita ere Veronika Perez, biak lehian ibiliko zirela ikusten zen, eta Euskaldunen artean, beste maila batean, baina hortxe zeuden Euskaldun gehientsuenak aurrean ibiltzeko aukera askorekin. Baina azkenean, Beigak iaia etzun aurkarik izan, ez? Hori da, bera hartu zuen bere ritmo hasieratik eta naiz eta helmugan 30 segundu eskaixeko abantaila atera zion bigarren lasterkariari, izugarrizko maila eman zuen eta erakustaldi bikaina. Aurten errekorrak ondu dira, ez dakit errekortzat hartu dune antolakuntzak.
Esan genezake aurten egiten ibilbideko errekorrak izan direla, hori bai, baina Hori bai. orokorreko aurreko urtetako ibilbidea kontutan hartu gabe, ez egin genezake bereiztu errekor berri izan daitekenik hau. Eta emakumezkoetan ere maila txukuna eskeniz, hortxe igaro den Izaro Rubio Ordizkarra, Bolitasenaiak taldeko kidea, sekulako maila aurten ere izabena, ez? Bai, oso maila politia eman do. Ikusten da poliki hobetzen nahi dela eta bat hogeiti jistea izugarrizko marka da. Ordu bat eta 19 minutu eta 30 segundoko marka egin zuen, eta azken urteetan bilakaera polita izan duen korrikalaria da, Izaro, ez, Belamendia? Bai, esaten deuna, poliki, bere markak hobetzen nahi da eta ikusten da, lehenengo goierritarra atera dela, eta denbora desente bigarren nahi aterata. Eta gainea, veterana mailan, txapeldun hor izan zen, ez, mozo? Bai, horixea, veteranen kategorian Claudia Beobide, iazko Beobia Donostia lasterketako garaia izan da urten irabazle, kategoria honetan, eta Izaro Rubio esan bezala, bigarren sailkatu da kategoria honetan. Belamendia, antzarrekoei, zenbuz juntzaizu aurtengo lasterketa? Oso ondo orokorrean besaten deuna, jendea oso gustua bukatu do, markak orokorren hobetzen edo eta lortu ez duenak bere markatik oso geratu da. Eta oso gustua bueltatu da danok egia esan. Eta zeiru ditzen zaizkizue, 50. ekitaldi hontan, ibilbidean ezarritako aldaketak? Ni pertsonalki korrika ez duten ez egin ibilbide hontan, ezin dut gauza askorik esan, baina jendei entzun izan diotenagatik, gaur adibidez irratsaio baten ere esan dutena, marka egitea joan da jendentzat lasterketa gorago izan omen da, eta aldiz, korrikalari gerrikaiagoentzat lasterketa hobea. Bai, nire kasun ibilbidea asko gustatu zat. Lehenauko ibilbideare bere xarma dauke, baino egia esan orain aldaketa hau batez ere errenteritik pasatze horrek izugarrizko balio ematen dio karrerari. Gu pasatu ginenen errenterizion jendez beteta animatzen, eta jende gero metan iritsi ginenen jendekin hitzeiten, jende atxorauta zeon, zer giro bilau zuen inguru hortan, ez? Errenteria hain zuzen izan zeikelako bideko punturik Beronetako bat, hala izan zen, beraz? Bai, Berona dudarik gabe. Karo, Irunen beti jende, Irun irteran daula beti jendea joten da ikusten, baina nola hori jazautzen dugun, ez diogu bere balioa ematen, da han ere jende animatzen joten da. Baina, karo, ohitutal portutik pasatzea, oso jende gutxi joten zala ikusten, da aldaketa hor dau, ez? Pasatzea errenteritik, gainezka daula, emateizu azkarro juteko gogoa eta dana. Eta hortxe ikusi dugu, Behalak taldeko Soni Arraies igarotzen eta bere taldekidea den Itziar Randuezak ere paper txukuna egin zuen, ez, Iñaki? Bai, hori da, Itziar Randueza bigarren goierritar bezala helmugaratu zen, eta urtetik urtera honek ere geroz eta denbora hobea lortzen du. Eta aipatzeko emakumezkoetan adibidez, 3. goierritarra izan zen Maria Ibañez Gaintzarra, junior kategoriako lehenengo emakumezko izan zela. Eta hemen goierritarren artean, bai mutietan bezala xen, esketan ere etxean geratu zela garaipena. Beraz, etorkizuna edo erreleboa zineke hartu badugu, ez? Bai, hori dudari gabe baietz. Aipatu dituzue, bai, ibilbideko zenbait aldaketa, zerketak ez zuen aurten lezo gurutzatu, ez da Pasaiko portuko gain hori ere, eta aldaketen artean, gaintzurizketako igoera hori ezkerraldetik egin zen, hortaz gain, 60ko hamarkadan egin bezala, errenteritik ere igaro da lasterketa, zuen ustetan, hala geratuko da, etorkizun batean? Ni pentsatzen dut baietz, ze bestela ez zuten aldatuko ibilbidea probatzegatik, eta orokorrean esaten dizut, jendea gustora gehitu da, eta iruditzen zait, esaten izuen alen hau, portue bere xarma dauke baita, baina
eta die 3 kilometro jaia aldape gabeko. Baina, bueno, ni baloratzen hasita portutik pasa edo Renteritik pasa nahiago dut, Renteritik pasa daungirogatik. Eta, bueno, konparaketa bat iten bezu ibilbidekin, ni behiratu nituen relojun datuk eta ikusten nun batetik besteaz daula horren besteko aldaketa, ez aldapa gora eta ez aldapa bera. Orduan, karo, gertatzen dana, lehen hau, gantxiburizketa jetxi eta zeitun zeuzkezun aldapa gora bera batzuk, horiek orain justu behatzera sogo bilatzen ditugula. Karo, gantxiburizketa jetxita, freskogo zaude, gerogo pixka nekatu go, orduan, igual jendea horregatik egin zaio ibilbidea gogorragoa, pentsatzen dut, Beraz, labetia nahiago dezu aurtengo ibilbidea, ez? Bai, dudari gabe. Eta aukera nieki? Nik aukeran Portorekin geratuko nintzen, hori korritu detelako, baina bueno, urteren baten suertatzen bada aukera ibilbidea probatzeko berriz, esango dizuet orduan. Eta parte hartzeari dagokionez, aurten ere errekorra ondu da, 30.000 lagun inguru hortxe ibili direlako korrika, eta horietatik 6.000 emakumezko. Bai, hori da, hasiera baten maiatzen ematen da izena, 30.000ko kopuru zeon urte ontako, baina bueno, atzo azken baten datu ofizialak ikusi ondoren 26.500 inguru zien irtera puntu marragurutzatu zutenak, eta horietatik 6.000 korrikalari emakumezko, bai, urtetik urtea igotzen dijon kopuru bada, eta ikusten da azken baten geroz eta emakumezko gehiago dela kirola egiten, eta pozgarria datua. Gure aldetik hausi izan daena, orain aurrenekoen helmugak ikusiko ditugu, beraz, 1000 esker gurekin izategatik eta beste arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. La verdad que estoy pletórico, muy feliz. Es un muy buen test de cara al Campeonato de España dentro de 3 semanas aquí en San Sebastián y sobre todo, bueno, un sueño cumplido, ¿no? He estado en unos Juegos Olímpicos y esto era todo de los sueños, ¿no? El estar en la Beovia, encima 50 edición, poder ganarla con un nivel de atletas espectacular, pues la verdad que muy contento. Pues la verdad primero era miedo, ¿no? Y respeto a la prueba por el circuito y por el ambiente, ¿no? Yo vengo de Canarias, pues imagínate, ¿no? El clima es diferente, etcétera, etcétera. En principio me he movido con el grupo y ya en el kilómetro 12 que he visto que tenía buenas piernas, digo, bueno, voy a intentarlo un poquito. Y cuando he visto que me he quedado ya solo, digo, uy, pues ya apretar los dientes y a llegar a meta, ¿no? Y así ha sido, he podido disfrutar de esa última recta de 1 kilómetro con bastante solvencia y disfrutando del público y del ambiente y, digo, con lágrimas en los ojos los últimos kilómetros.
que estoy súper emocionada. Es una de las carreras que más me han emocionado en mi vida y me ha recordado enteramente a los Juegos Olímpicos, ¿no? La afluencia de público, el calor de la gente ha hecho que fuera mucho más fácil y que salga la bestia que llevamos los deportistas dentro. Bai, sensazio honak, ez dakit, lehenengo aldi da behobiak horritzetela, eta zena ohituta hain distantzi luze eta baina nahiko ondo. Bai. Zer helburukin ateatzea eta helburue bete duzu? Hombre, hasieran nahi nun gertu bat amarrea ora. Bueno, hortxe ibiliga, 5 segundo gainetio, baina ez ondo. Lehenengo izateko oso guztua. Lehenengo aldi ateatzen zehala, ze iruditu zaizu? Rekorrido gorra, bai, aldapa gehiegi, baina, bueno, daun jendekin eta, bueno, pixkat, errexago iteituz aldapak. Ez da jende gehiegi lasterketa baterako? Bueno, zagit, seinale hona baita ez, jendea bai, kirola gustatzen zaiola eta ez, hobe. Nahiko gogorra, igualia ondo portatua, uste nu naize egingo zula eta, bueno, nahiko txukun, eta, bueno, rekorridoa igual bai, notatu ala aldaketa eta nahi gorrago iruditu zait, beste urtetakoa baino. Zure helburua bete duzu? Bai, bueno, helburua batamarra inguratzea zen, eta jetxi dut, 20 segundu batik edo, osake kontentu, guztua. Ze sentsazioak izan ditu? Bueno, behobia bakigu denok, oso karrera berezia da, izugarria da, jendeak asko animatzeu, eman iteizue, eta, bueno, oso politia da, oso politia da. Aiatu ea, indarra gordeitu bukarako pixkat eta aiatu ea. Bai, guztua, ez duen marka ikik nahi nun pixkat disfrutatu, eta lortu dut, egualdi pixka lagundu dugu baita, eta ondo. Bueno, ez da zure lehenengo aldia hemen ateatzen zeana, aurten rekorrido aldatu du ez, iruditu zaizu aldaketa hau? Ez berdin, azkenen ohituta daude modu batea korrika egiten, nila 14. urtea da iketen dena, eta ohituta gaude beste zirkuito batea, beste modu batea korrika egiten, eta bueno, jungo ikasten urte pasatu ala. Justu, baina ondo. Hoi dudan eukan rekorrido berria zan, eta pasajesetik dala nola enun ezautzen, ni joan. Hemen nola balinma ni joan, Donostin, agur den hoi. Eta gero azkeneko igoera nola ondo jute zaiten hor rekuperatu dut, eta oso guztua. Aldaketa gustatu zaizu, zer iruditu zaizu? Bai, esatizu, nik enulako ezautzen igual arraro aite zait, baina asko zobea da. Portua aspergarria da, eta bain jendez beteta, bueno, hemen jendea gakigu beti daula, baina portutik herriti pasatzea izan da. Ordua ez te behiratu, baina helburua bukatu etena, inda. Ondo, ez. Gauza, beti bukatzeten esate, venga, urrungo urten prepatu ingo fundamentuz, iristea guna, eta egun baten bai, urrungon jeikitzezea asmokin entrenatzeko, eta gauen esatezu, igual bihar. Eta hola uste eta asko ipasatzen zaigola, baina, bueno, guztua, oso guztua. Ni oso guztua ju naiz, azkeneko kilometro arte azkenekoa kosta gintzait, eta baina ju naiz taldeko beste baten ju naiz. Eta beste batzuk aurretik jundi eta beste batzuk atzeti, baina bai. Talden etorrikea bai. Ba, luze xamarra gintzait. Azkal xamarra hasi naiz eta azkeneko nahiko lan iristeko. Zer sentsazioak? Nik onak, azkenen arte onak. Gildurra genduken, rekorrido berri ezan, esaten zuen batzuk hobea zala, besteko garragoa. Nei izan antzeko eritu zen, nahi gustatu zait, rekorridoa aldapa bastante dago gora bera, baina, bueno, nahi gustatu zait. Egualdike lagundu dizu ez da? Bai, egualdia antzako primerako indo. Goizen egi pixkat indo, baina gu batera genen gelditu indo. Eta orduan, bueno, fresko zeon, ez zeon aizeik, euskik ez zeon, ez da, itzikik ez da gaur entzat. Hasierako helburua, bete duzu? Bueno, nik ez, baina, bueno, ja bat hogeitik jetxi dugu, bat 18, 19 ez zakitzen duten, erlejui gabe atera naiz, eta egia, bueno, gustora azkenen. Bueno, ez dute hobetu nire marka, baina, bueno, gustora. Ondo, egia esan egualdi oso ona egin du, haize gabe, temperatura ona eta gustora. Da bilbide berria gustatu zat, zuri? Bai. Errenteriko pasoa, jende gehiokin, animazio gehiago, eta rekorridoa politiagoa nire ustez. Bai, eta giroa oso ona zen, korrika aiteko, ez dio eurikin haizeak etzon asko molestatzen, eta bestela, ez du, ni bentzat ez dut egun oso ona euki, da, bueno, bukatu du eta gustora. Zein nintzaizu punturik gogorrena? Ni uste Mirakruz azkenen baita hasiera da, baina lehenengo partean oso goitibera da asko dauzken, gorra egiten da, beti pixka bixigo irtetzea, eta bueno, gero rekuperatzeko denbora daukezu, bajada guzti eta errenteri barrutik, eta gero baita kaputxinoseko aldapa hori berrie jarri duena baita luzea egiten da. Kilometro erdi bat eta gorra egiten da bai. Bai, egia esan
Neukan helburu jakini, lehen urteko denbora igual txoen dut, eta pozik. Ondo iritsi geha, sano eta salbo. Osea, que kontentu. Zenba denboan? Bat 26, ondo. Bai. Eta ze sentsazioak proban zehar? Ondo, egia esan betiko modun. Nahiko konstante ju naiz, eta ikarabizka neukan hor rekorrio berrikin da kaputxinotako aldapa eta pixka kontrolatzen, baina horta gorra, aldapa hoi, dios. Aldaketa orduan ze irutu zaizu? Egia esan, giro asko gehiago dago, eta ambientea izugarria errenteiri pasatzen. Merezi du, baina aldapa igor xamarra. Dagoeneko Behobiaren festak mende erdia bete du, eta aurrengo ekitaldia bidean dugu da. $2,000 years now, been in that water. 2,000 years, sunk like ghost stone. Desperately reaching for nets that the fishermen had thrown. I'm trying to find a little bit of rope. Me, I was holding all of my secrets soft and hidden. Pages were folded and there was nothing at all. So if in the future I might need myself a savior, I remember what was written on that wall. We don't eat until your father's at the table. We don't drink until the devil's turned to dust. No, never once has any man I've met been able to love. So if I were you, I'd have a little trust. Man, it's true. Have I been good to you at all? Oh, I'm so tired of playing these games. Just be running down the same old lines, the same old stories of breathless trains, worn down breeze, houses burning, worlds that turn on their own. So we don't eat until your father's at the table. We don't drink until the devil's turned to dust. Never once has any man I've met been able to love. So if I were you, my friend, learn to have just a little bit of trust. Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.